Salvador, eskerrik asko, Txapera hurbiltzagatik. Zuei. Donostian gaude, Kelergunean. Eta nire atzean eta zure leiho parean ikusten duguna, zer daukagu hemen atzean? Edifizio berezi bat, Vitoria Eugenia izenekoa. Bertan antzoki bat dago eta hilabete barru bertan arituko naiz. Zure giraren amaiera aldera, ez? Bukaera moduko bat. Urduri zaude, nola sentitzen zara? Egunak gerturatu ala edo zu ausart horietakoa zera eta... Egia esan, ausarta naizela bai iruditzen zait, hor egongo naiz, baina aldi berean beldur pila dauzkat hor kanalizatzeko eta erronka berriak gerturatzen doazen neurrian urduritasunak nabaritzen ditut. Baina hala eta guztiz egiten ditut, oseake ausart beldurti bat naizen. Bukaera bat, beste zerbaiten hasiera izan daitekena era berean, ez? Izan daiteke. Egia da ez dela birako azken kontzertua izango, baina Donostin ere etxean emango duguna bai. Eta simbolikoki garrantzitsua izango da, jende asko izango da nirekin, eta hori zuk esan bezala amaiera bat edo agian hasiera bat. Ondo, ez duzu aurreratu nahi zerbait eukiko duzun etorkizunean, jarraituko duzu noskiola Salvador bezala, baina gero-gerokoak eza? Bai, egia esan, ez dut zerbait zehatzea esan nahi ez daukadalako nik ere oso argi nola planteatu etorkizuna. Orain eskakitan taldearekin lan berria kaleratuko dugunez, hasiera hori izango da, hasiera berria hori izango da, eta nire proiektuarekin lotuta jarraitu nahi dudala esan dezaket, baina askoz gehiago ezin dut aurreratu. Azkeneko 2 urte hauetan, zure ibilian bizi izan dituzu nuen ezberdinak, postal modukoak ingo bagenitu, postal zizkizu zuri burura. Nei batzuk behar bada igual son handiagoa hartu dutena, Madrid eman zenten kontzertua, edo nahin beste kantari batzurekin Izaro eta dienekin nintzen dituen emanaldia, horrelakoak etortzen izkit buruan. Zuretzako buruan, denbora etorkizunara begira, garaiontako ze postal eukiko dituzu zure baitan? Zuk esan dituzunak denak, enmarkatuta, egia esan espero ez ditun gauza asko gertatu zaizkit. Zuk aipatu dituzunetaz gain Durangoko plateruenan ere egon ginen eta gure harridurarako dena beteta topatu genuen. Bilboko BBK Live jaialdian egon ginen eta horre jende pila batek oso feedback positiboa larazi zigun. Eta egia esan, egon geran herri eta plaza eta areto desberdin guztitatik reskatatzen ditut momentu politak. Orduan, album oso bat egin barko dut postalekin. Ondo. Aipatu didazu orain, ez da zure musika proposamen bakarra, zu eskaki kantaldeko kidea zara. Berreki nik behintzen duela gutxi ikusiet Espainietan odola, izeneko bideoklip landu bat, eta kantuan ezagit pop rock doinu indartsu bat entzun daiteke. Aprobetxatu ezagun ere, Durangoko azokan pentsatzet salga izango dezuela disko berria, ez? Zer esan daiteke eskakitan lan berri hori buruz? Hori da, hemen hitzak neurtu beharko ditut, baina esan dezakeguna da hilabete inguru barru nola galdu denbora izeneko lan bat argitaratzeke daukagula, prestaketa guztiekin gabiltza orain, eta Durangoko azokan izango da salgai, ahotsenean ere izango gera, eta aurre ikusita daukagu datorren urtetik aurrera kontzertu bira ematen hastea. Ezin aurrerago iritsiko dira datak emateko aukera. Ondo da. Irakurriko dut pasarte bat zurea dana. Zortea badugu kontzertuetarako deituko digute. Kasurik onenean zerbait ordainduko digute. Hori faktura bitartez ala eskudirutan egin daiteke. Faktura bitartez egiteko itzaiera juridikoa behar dugu eta hau sortzeak dakarren burokrazia, denbora eta ikadurarekin. Abuztuan idatzi zenun txioari sorta baten pasarte bada, eta hau da Euskal Herriko
talden ehuneko 85 gertatzen zaiona, ez? Eta oraindik ere, ze batzu beste bide batzutatik gatoz, baina oraindik ere jomugan jartzen ditugu musika taldeen dirusariak edo katxetak, ez? Zer esan handia mantzun zure txioari ezinean zalantzan jartzen zenuen, behar batzuk anonimotasunez edo batzuk ere izena bizenekin eta kasu guztietan ez jakintasunez hitz egiten dutenak behar bada musikarien ordainsari ez. Bueno, nik uste nun ez jakintasunarekin lotuta zegoela kritika guzti hau, baina badirudi informazio hau guztia eukita ere badagoela diru hori merezi ez dutela edo degula uste duenik eta bueno, niri horrek pena handia ematen dit gure euskal kultura honi arnas biderik uzten ez diolako pentsatzeko era horrek. Ez ez gainez nahiko modu ez zitzailean idatzi zenun, baina nire hausnarketa zergatik jarri behar da beti jomugan hori? Zein da zure iritzia? Egia esan ez daukat oso argi. Nik uste badagola badudela inertzia batzuk bideratu dutenak artista, musikari azkain artista disiplina ezberdinetakoak prekarietatera bultzatu dituna. Eta zaila da hortik irtetea. Egia esan musika industria pixkat ezagututa, nik aukera izan dudana behintzat, ikusiet pastelaren zati bakoitza nola banatzen den, eta musikariok apurrak askotan, ez daukagu zeregina hundirik, zeregina igual bai, baina tarta zati hundirik ez, eta uste dut aprobetxatzen dela pasioz egiten degula eta asko maite degula egiten deguna pixkat prekarietatera kondenatuta gelditzeko. Bakarlari bezala edo La Salvadorren izenean aritzen zara, baita eskakeitan taldean ere, zure izenarekin aritzeak alako karga berezi bat ematen dizu, ardura handigoa da, batzutan izan daiteke alako gehiegizko zama? Bai, bada, guztiz, eta egia esan, orain naudena ikusita pentsatzen dut igual beste ez izen bat jartzea egokiago izango zela, baina berandu nabil, eta nire izena bizenekin dijoa proiektu hau, ardura guztia edo zati handiena edo behintzat irudia nire gain dago, eta egia esan bada zama simboliko potente bat ere. Saiatu naiz nire irudi bezala asko ez agertzen, baina egia esan tokatzen zait aurpegia. Izena irudia dena bat egiten da, ez da? Bai. Eta hoitzen ari naiz, oraindikan ikasten ari naiz horrekin bizitzen. Eta eraberan, eskakeitan taldea kontra oso bestelakoa da, ez? Askoz zama personal gutxiagorekin, ez? Eta bestalde, oso talde ezberdinak diabiak funtzionatzeko moduan? Bai, guztiz desberdinak dira. Ni eskakeitan taldean hasi nintzen, eta jende askoko talde bada. Azkenean taldean bertan jende asko gaude eta gero lan taldean oraindik gehiago. Eta ardura maila askoz txikiagoa da, eta egia esan azken urteetan eskakeitaren ardura gehien bat 3 pertsonengan dago, eta beraiek hartzen dute beraien gain konposaketa eta pixkat taldearen norantzkoa edo, eta besteok hor itxasontzi berean goaz, baina ez dugu gidatzen, eta nire proiektuan guztiz kontrakoa gertatzen zait. Ondo, egia da bestalde, ezakit, badaude zure diskoan kantu batzuk, behar bada kantautore o bakarlari batek abestu ditzazkenak ez, korapilatzen kantu izan ditik, eta gero beste batzuk, Fort da adibidez, nik ikusten dek iago talde batean, ez? Baina nolai zure gain ere bakarlari bezala definitzea gustoko duzu, edo ze diskoaren kantu batzuk behar izan dizke talde batenak, ez? Bakarlari etiketa horrekin eroso sentitzen zara? Bueno, bakarlari izenak iruditzen zait konnotazio bat izan dezakela, bai igual estilo aldetik, zuk esaten duzuna kanta, ez dakit nola ditu, lasaiagoak, bakar, ez dakit instrumentazio aldetik igual utxagoak edo, izan daiteke folkera ere lotu izan da bakarlari zaera edo, ez dakit, protesta bestietara ere lotuta dago edo egonda bolada batzuetan, baina nire kasuan ez zait iruditzen kanon horietan sartzen naizenik, baina ez nago deseroso etiketa horrekin. Azkenean
laguntza handia daukadan arren, lehen esan dugu bezala, ni naiz honen ordezkaria eta neurri edo alor horretan bakarlari izena jartzeak ez nau deseroso sentiarazten. Diskoko kanturik behar bada ezberdinena edo bukaerakoa da, ez? Kulunka izenekoa. Familian konposatu dezuena, eta berezia izan da zuretzako esperientzia hori? Bai, oso berezia izan da. Hasteko hasieran ez nintzelako ausartu ere egiten familiakoei hau eskatzea, eta gero prozesu guztia bizi degulako era berezi batean. Beti esparru informaletan aritu gera elkarrekin, bazkaria afari batean abesten edo aitarekin etxean jotzen eta bar, baina era ofizial batean planteatzea desberdina izan da, eta gainera oso polita karga emozional berezia daukalako abesti horrek. Eta egin behar zen hori irutze zitzaizun edo etxean denen artean atako kontua izan zen? Bueno, okurritu zitzaidan eta beldurra handiz proposatu nien bai aitari bai osabari, eta nire harridurarako ilusio handiz hartu zuten, asko implikatu ziren, errestasun pila jarri zizkidaten, eta gero zuzenera ere eraman genuen aurkezpen kontzertuan. Eta baliteke laizter bueltatzea baita ere zuzenean jotzera. Ari zara aurrerapen bat egiten hor, ez? Zuk beste musikari asko bezala, ibilian Euskal Herria ezagutzeko aukera zoragarri bat izan duzu, musikaren bitartez? Bai. Egon naizen leku asko niretzako ez ezagunak ziren, eta jarraitzen dut ezagutzen ez ditudan lekuetara juten, eta oso polita da. Ikustezu lekuaren arabera ze jende mota desberdina topatu dezakezun, ezagutze dituzu pertsona berezi eta zoragarri pila bat, eta sarea azkenean... Osatzen, ez? Bai, hori da, eta kontzertu batek igual bestera eraman zaitzake, eta orduan niri asko gustatzen zaidan zerbait da, gero errepideko orduak batzutan ez dira errexak, baina gustoko deten. Etxera bidean egiten dien horiek, ez? Eta pentsatzen deskakietan taldearekin, ez? Goizeko ordu txikietan, ez? Bai, hori da, eta jakingo ezun bezala hori. Azken kontzertua baldin bada soinu proba lehengoa izango da, eta jornadoik asko luzatzen dira, eta nekearekin eta egia esan ez da erresa, hori. Ondo, eta esango zeneak ez festa ezagutu dituzun, oze toki edo elkarteren bat, azkenek urteetan? Bai, pila bat dira. Bi edo hiru aipatzegatik. Duratzen zaidan lehengoa, eman dugun kontzertu bereziena nire proiektuarekin, Zigoiten izan da, Mairu Elegorreta izeneko leize batean jo genuen, eta esperientzia hori ez egoaztuko, seguro. Dirudienez urtero egiten den zerbait da, eta tradizio handiko festa bat, eta gu patrol batean igo ginen, olako mendi batetik zehar instrumentu guztiak ala nola sartuta, eta gero bertaratu ziren guztien artean kargatu zituzten traste guztiak, Kobazulora ego ginen, eskaira batzuk jetxi eta kriston lekua topatu genuen, magikoa, eta hor egiten zuten errituala iruditu zitzaidan benetan bizitzan behin bizi beharreko zerbait. Ondo. Ederki, bizimodua antolatzea kosta egite zaizu, lana, musika talde, nolakoa da zure gurerokoa? Bai, ez da erresa, eta hori, bizi naiz pentsatzen gauza gehiegitan nabilela, baina ezin asmatu, ez? Azkenean, hori, iruditzen zait, diru sarrera eta egonkortasun bat izateko beste lan batekin uztartu behar dugula gure lan artistikoa, baina lan artistikoa nik behintzat ez dut utzi nahi, eta hor bizi naiz erlojuarekin borrokan egunero, eta askotan loiteko zailtasunekin, baina ez dut beste formularik topatu oraindik. Eta kontzertuetan edo lanean ez zaudenean, zintzu dira aitortu daitezkeen zure zaletasunak? Ez dut gauza berezirik egia esan,
orain falta motatzen dudan zerbait bada lagunekin terraza batean kaina bat hartzea, batere originala ez bada ere. Gustatzen zaite argazkik ateratzea, bidaiatzea, egia esan ez daukat aparteko zaletasunik, baina bai eskertzen dut asko denbora ukitzea ez erraz egiteko bada ere. Agenda libre ukitzea. Hori da. Konpromezu gabeko egunak eta gaina iruditzen zait... Hori da ez daukaguna nahi deula beti orduan. Agenda beteta daukazunen amesten zu agenda utxik otearekin, ez da? Hori da. Eta gaina esaten dute sormenerako oso garrantzitsua dela hori aspertzeko denbora ukitzea eta gustutzeko, batean inspirazioa etortzeko, baina ez dakit nola ingo dugun hori. Zure lanbidea kultura artekotasunari eta ezberdinen arteko hartu emanak sakontzari bideratuta dago. Nolabait beste gu horiekin nolabait harremana sakondu eta normalizatzeko bidean, ez? Nik uste badala errealidade bat gaur egungo gizarteari dagokiguna eta da nolabait hor uztartzea, ez? Eskolan izan daiteke edo egunerokoan hizkuntzaren bitartez noski euskararen gaia ikututa gakoetako bada, ez? Behar bada kanpokoak oneratu zenen integraziorako bidea euskara dalako. Baina ez dakit, nire impresioa da, askotan kultura artekotasuna hitz egin bai, baina gero praktikara ematea alako freno bat dagoela edo jauzi hori ematea koste egiten zaigula, ez? Bazatozu analisi horrekin? Bai, ni guztiz bat nator eta gaina iruditzen zait gai hau mahai gainean egon behar dela esparru guztietan eta ulantzeko bideak sortu behar ditugula, azkenean errealitate bat delako kulturaniztasuna gero eta gehiago gure herrian eta benetan bermatu nahi badugu adibidez euskarara gerturatzea edo gure elkarbizitza erreala izatea gaia atera behar dugula eta bideak topatu hau egiteko. Zer izan daiteke gainditu behar dana aurriritziak, ausardia falta, zer nabaritzen duzu zure eguneroko tasunean? Uste denetik egon daitekeela pixkat. Egia da bizigeran gizarte honetan guztiok denbora gabe bizigeralaren sentsazioa dagola eta honek esfortzu bat eta denbora bat behar duen neurrian ez da erresa gure egunerokotasunean txertatzea honekin lotutako zerbait. Niri iruditzen zait hala ere behintzat kontzientzia hartze hutsa badela pauso bat eta hortik aurrera gure esku dagola ez dakit, bidea hau erraztea. Beste behin ere behar bada gaztetxoak eta aurrak gure horretik doaz? Bai, noski. Gertatu zantzaizu olako esperientzia Bai. aberasgarriren bat, ez? Asko. Duela gutxi uste, ez? Zure sarean irakurri nuen, duela gutxi egun gutxitako tailerren batean edo, ez? Gure aurretik doazela orduan, aurrak eta gazteak. Seguro baietz, bai. Nik uste eta aurrak azkenean ez daudela hain baldintzatuta, ez aurre iritziak, ez azal kolorea, ez ezer, eta hortik dena daukagula ikasteko azkenean beraiek badira elkarbizitza egunerokotasunean aurrera eramaten duten sujetoak eta bai beraiengandik ikasi beharko genuke aurrak naturaltasunez jokatzen duten bezala eta harremantzen diren bezala gu ere saiatzen hasten gean. Akaso metatzen ari zaren esperientziarekin, badakizu disko tematikoak egiten direla, ez dakit izan diteken disko baterako gaia? Polita izango litzake, baina orain buruan ditudan gauzak beste hildo batetik doaz eta egia esan badaukat ideiaren bat kulturaniztasunarekin lotutako gai batekin, baina orain disko tematiko batek igual gehiago itxaron barko du. Nori abesten diozu, zuri, lehenbizi, bestei? Ez da erresa, Ikustet nire buruari beti eta bestei ere gehienetan.
Azkenean nigandik ateratzen diren gauza dira eta nire barruan daude, eta beste esan da ere nire buruari esaten dizkiot. Baina egia da, publiko egiten den neurrian, bestei ere esaten dizkiegula gauza guzti hauek. Ez daukat oso argi erantzuna. Behar bada hasieran ere letrak edo kantuak errazago plazaratzen ditugu, gero behar bada bidean aurrera inez gehiago estutzen dugu gure burua. Ez dakit, kosta egiten zaizu asko zuri ere, adibidez, letretan zure oniritzi personal hori eukitzea edo buelta asko ematen dizkiozu? Bai, buelta pila bat ematen dizkiot eta zuk aipatu dezunarekin lotuta gero eta gehiago. Ez da erresa jende bat zure bigarren lanaren zain adibidez sentitzea eta azkenean presio bezala bizitzen baezu zailtzen dizu sormen prozesu guztia. Nik blokeo txiki bat eukinun hilabete batzutan zehar eta azkenean benetan sinistu arte niretzat egiten jarraitu behar nula. Kosta intzait gauza berriak egiten hastea justo horrek baldintzatuta. Esan dezagun beraz, mesanotxean gordeta baduzkazula ideia batzuk, ez da? Bai, ideia batzuk badaude. Ez da txarra. Hasiera lotuz, ametuko dugu elkarrizketa, Donostiako antzoki ederrenetako batean arituko zera. Konsienteki aukeratu ez du toki hori, Donostin badu beste areto agertuak ere ederrak ere, antzoki zarra, kursal aretoko edo zine areto ere, Victoria Eugenian izan behar zuen. Ez dakit izan behar zuen edo ez, baina horrela izango da, antzoki zarra niri asko gustatzen zait baita ere, eta Victoria Eugeniaren aukeraketa egin izana bada apostu bat ere ez, azkenean jende gehiago sartzen da, eta azkenean beste espazio mota bat dela iruditzen zait baita ere. Kursala aipatu duzu, egia esan uste oso handia gelituko zitzaidala gaur egun, zeta oraindik nire burua bertan ikusten, baina bada kriston erronka Victoria Eugenian aritzea ere. Hola Salvador, baina ez zara bakarrik arituko. Zure musikariak ere hori izango dituzu, eta gonbidatu batzuk joango dira, zerbait adierazi diguzu elkarrizketa honetan, baina honena da ara jutea eta zuzenean ikustea, ez da? Bai, aukera honena hori izango da. Zorte hon eta segi horrela. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.